Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Sarai Robles bertsolariarekin eta Lab sindikatuko Joseba Pagolarekin egonen gara. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1913ko abuztuaren 17an, William Mark Felt zintzur-hondoa Watergate kasuaz informatu zuena jaio zen. Gainera, abuztuaren 17an ere, 1953an, Robert De Niro aktore eta zine zuzendari estatubatuarra jaio zen. Bestalde, gaurko egunez, baina 1969an, Woodstockeko jaialdian 400.000 pertsona bildu ziren. Eta azkenik, abuztuaren 17an, 1987 urtean, Spandauko espetxean Rudolf Hess hil zen, azken buruzagi nazietako bat eta 20 urte baino gehiago preso egon zen bakarra. Jarrai dezagun aste hontako agenda errepasatzen. Bihar 6etan hasita The Mode kuartetek porruta eta ikuskizuna eskainiko du Ezpeleta jauregian. Gainera, bihar ere baina gaueko 10etan Sanduzelain, Gortari plazan 3 mosketariak filma ikusteko aukera izanen da. Egun bat beranduago, ostegunean Aire Zabaleko zinea izanen da Barainengo kulturaguneko plazan eta 10etatik aurrera Asterix eta Edabe Magikoaren sekretua pelikula ikusteko aukera izanen da. Horretaz gain, ostiralean, 7:30 eta Aranguren Ibarrean, Zetak taldeak kontzertua eskainiko du gaueko 10etan 5 euroko sarreraren truk. Egun eta ordu berean, Gure aldetara bertso saioa ospatuko dute Ezpeleta jauregian. Gainera, ostiralean ere, Antxoaingo Rafael Alberti plazan Olatz Salvadorren kontzertua egongo da 8etan hasita. Eta amaitzeko, igandean, goizeko 12etan, Kiki, Koko eta Moko paiazoek natura gara ikuskizuna eskainiko dute Arangurenen dohainik. Pasa gaitezen gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, Iruñeak dagoeneko 2019ko lehen seihilekoan baino 183 trafiko isun gehiago ezarri dituela da. Horretaz gain, 5. olatuak Nafarroan 15.000 kutsatu baino gehiago uzten dituela azpimarratzen du. Argazkiaren bidez aldiz, Afganistango izua nabarmentzen du. Bestalde, lanpostu batean 3 urte baino gehiago egin dituen interino bat mugagabe egin dutela ere aipatzen du Notiziasek. Gaia aldatuz, pertsona bat Iruñeko taksilari bati labanarekin eraso egiteagatik atxilotua izan dela jasotzen du. Kirolari dagokionez, Arrasate lehen mailan osasuna gehien zuzendu dutenen artean 8. izan dela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Garino Ainek emakumeen askatasunaren alde mural bat egin duela aipatzen du gaurko azalean. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. 5. olatuak Nafarroan ziua tenkatzen duela dio titularrak, 27 ingresaturekin eta arrisku handitik gertu. Argazkian, Kabulgo aireportuko ikara nabarmentzen du. Gai aldatuz, Otsoa Nafarroara hurbiltzen dela jakinarazten du, Erronkariko bailaratik. Horretaz gain, Joko Paraolimpikoetan parte hartuko duten Nafarrak aurkezten ditu egunkari honek. Gainera, FIFak Torino osasunari ordaintzera behartu duela ere aipatzen du azalean. Eta azkenik, txirrindulariek Iruñeko bidegorriei buruz emandako iritziak jasotzen ditu. Pasa gaitezen gararen azala ikustera. Albiste nagusiak ihes kaotikoa nabarmentzen du, Talibanak Kabulen finkatzen diren bitartean. Bestalde, Madrilek legeak aldatzean sekretu ofizialak blindatzea proposatu duela aipatzen du garak. Baita positiboen bilakaeraren hobekuntza ez dela oraindik ospitaleetan somatzen ere. Amaitzeko, Baxuko flotak hegaluze kosterarik motzen haisten duela azpimarratzen du. Berria aztertzen jarraituko dugu. Albiste nagusia Afganistango anabasari eskaintzen dio. Gai aldatuz, hegaluzearen kostera inoizko laburrena 9.500 tona harrapatuta itxi dutela jakinarazten du. Horretaz gain, eta amaitzeko, herrialde bakoitzeko biodibertsitatea neurtzeko tresna bat proposatu dutela aipatzen du, kontserbaziorako. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Memoriaren Institutuak 1928an ezkabatik ihes egindako Emiliano Miguel Portugalen gorpuzkiak identifikatu dituela da. Gainera, pandemiaren 5. olatuak behera egiten jarraitzen duela jakinarazten du komunikabide honek.
Eta azkenik, Labeko Berta Garziaren hitzak jasotzen ditu. Esanez, globok autonomo izan nahi ez dutenak kaleratu dituela. Joan gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, hodei ugarirekin jarraituko dugu ipar isurialdean. Azken finean, gorabehera handirik gabe. Kantauri isurialdean lainotuta egongo da goizean, eta arratsalde erditik aurrera eta tarte horietan euri langarra egin dezake. Eguerdi inguruan ostarteak irekiko dira. Hegoaldean, eguerdi inguruan eta arratsaldean ostarte zabalak irekiko dira, baina gainerako orduetan hodeiak izango dira nagusi. Temperatura altuenak 20-22 gradu ingurukoak izango dira, eta zertxobait altuagoak Nafarroa hegoaldean. Ipar mendebaldeko haizea bizi-bizi ibiliko da. Eta bihar, asteazkenean ere, hodeiek gurekin jarraituko dute. Kantauri isurialdean arratsaldean ostarte batzuk izan ditzakegu, baina gainerako orduetan lainotuta egongo da eta baliteke euri langarra egitea. Hegoaldean, egunaren bigarren partean ostarte zabalak irekiko dira. Iparraldeko haizea ibiliko da eta temperatura apur bat igo egingo da, bereziki hegoaldean. Orain, Sarai Robles bertsolaria etorri da gure platora. Kaixo, Sarai. Kaixo. Zer moduz? Ongi izu? Ongi baita ere. Bueno, zer moduz doa uda, ari zarete bertso saio asko eskaintzen, ala? Ongi, egia esan bai. Gauza bat eta beste, bai guk antolatutakoak, bai beste norbaitek antolatutakoak, azkenean badira batzuk. Eta bai, alde horretatik ezin gara kexatu. Eta publikoak ere eskertzen du? Bai, nik uste dut jendea badagoela bai, ekintza kulturaletara joateko gogoz eta bertsoa antolatzen oso erresa den zerbait da eta jendean antzuten ari da. Begira, orduan ongi, ez? Bai. Eta ostiral honetan bertso saio berezi bat, ez? Izango dugu hemen Iruñan, Ezpeleta Jauregian. Bai, Guraldetara bertso saioa. Berez 3 saio antolatu ziren Guraldetara ekimenaren barruan. Eta hau 3. izan behar zen, baina beste saiotako bat bertan behera geratu zen pandemiagatik eta konfinamenduengatik eta orduan ziurrenik 3. bat egonen da aurrerago, bertan behera geratu zen hori eginen derako, baina oraingoz bai, data daukan azkena gurea da, ostiralekoa. Iruñakoa. Bai. Eta bueno, gure aldetara berez ez, proiektu oso bat da, ze diska bat ere atera duzue izen horrekin, eta duen berezitasuna da elkartu zaretela Nafarroako emakume bertsolariak, ez? Bai, hori da, aspalditik ikusten genuen Nafar emakume bertsolariak edo bertsolariak baino bertso munduko emakumeak batzeko beharra, eta orain dela pare bat urte hasi ginen bilerak egiten, hortik erabaki zen talde finko xamar bat atera behar zela, bertan dabiltza Irati Majuelo, Joana Ziganda eta Laz Nuntxalo, eta hortik atera zen gure aldetara proiektua aurrera eramatearen ideia. Gure aldetara Iratik igual azalduko dizue, baina Luzia Goinik botatako esaldi batetik ateratako izenburua da. Ni akostumbratuta nago beti nire aldetara ibiltzen, formalidadeekin baino, hori zen esaldia, eta pixkat esan nahi du gure moduak. Bilatzera goazela eta gure egiteko formak eta hori. Beste bide bat, topatzera goazela edo. Eta zein izango litzateke bide hori? Bidea eraikitzen gabiltza, oraindik igual oso argi ez da ikusten, baina bai datorrela emakumeak saretzetik. Eta diska atera dugu eta bertso saio hauek antolatu dira Guraldetara izenarekin, baina asko zabalagoa den zerbait da. Eta da bai gai jartzaile emakumeak, bai epaietzan aritzen direnak, bai bertsolariak, elkar ezagutzea, ikustea zeintzuk diren Nafarroan mailan ditugun beharrak eta gabeziak, eta horiei erantzuten joateko ekimenak antolatzea. Eta Guraldetara horretara da. Orduan, duela pare bat urte sortu zen ideia, eta aurten hasi zareten nolabait forma ematen? Bai, hasi ginen eta gure asmoa zen formakuntza batzuk antolatzea, tailerrak eta bar, gero pandemia etorri zen eta bertan behera geratu zen, eta egia da ere gure dinamikak doazela pixka txapelketari begira edo, neurri batean.
Eta txapelketa ere iaz egitekoa zen, azkenean etzen egin, aurten eginen da, orduan pixkat horren arabera ere ibili gara. Moldatzen eta... Bai, erritmoa hartu nahian, edo ez, edo... Bai. Eta, bueno, diska ateratzen duten ez, eta momentuz zer nolako harrera izan du? Oso ona, bai. Asko saltzen ari da, eta jendeari gustatu zaio. Oso abesti ezberdinak daude bertan, eta oso ahots ezberdinak batu dira, plaza asko duten jendea, plazarik apenas ez dutenak, baina bertso eskoletan ibiltzen direnak eta bar, eta emaitza nire ustez superpolita izan da. Bai. Eta zenbat pertsonak hartu zen duten gutxi gora bera parte diska hori egiten? 20 batek edo, esan nuke, abesti batzuk idatzi zituen bertsolari batek, baina gero kantatu beste norbaitek. Edo gitarra jotzen ere beste batek lagundu ziren, edo hola... Eta gainera, bertso batzuk zuek sortuak dira, eta beste batzuk ez, zenbait emakumeren bertsotatik hartuta. Bai, hori da, eta azken abestea diz Luzia Goñiren bertso batzuk dira. Eta, diska honekin ere ez, zenuten pixkatasmoa, nolabait, helburu didaktikoekin edo mugitzeko, ez? Bai, hori da, bai. Eta referenteak sortzeko ere nik uste hasten direnek ere ikusi dezaten badaudela emakume bertsolari asko eta emakume ahots pila bat Nafarroan. Zuek adibidez, faltan sentitu zenuten hori referenteak izatearena? Guk bagenituen batzuk, Estitxu, Erika, eta gero gu baino pixkat zahartxeagoak zirenak, ni nerabean nintzenean niretzat Saio Alkaiza eta Irati Majuelo eta baziren referenteak ere. Baina egia da, azken urteetan nik behintzat, eta hoia iritzi pertsonala da, baina bai ikusten nuen txapelketan adibidez, gure erakusleio nagusiena dena, ez zegoela emakumerik finalean, ez zegoela ikusgarritasun hori. Eta pixkat horri aurre egiteko ere balio izan duela uste dut, edo balio dezakeela ikusteko, ikusgarritasun bat emateko. Dena den, emakumeak ere sailkatu daitezke, ez? Bai, hori da helburua, baina azken urteetan ez zen ez gertatu, bai. Horri buelta bat, bai, aurten. Eta, zuk somatu duzu nolabait azken urte hauetan aldaketarik izan dela bertsoen munduan, emakumei dagokienez? Bai, pila bat, nik uste dut baietz. Zentzu guztitan, bai emakume kopurari dagokionez, geroz eta emakume gehiago ateratzen direla jendaurrera, zeren ere, beti aipatzen zen arazo bat zen, bertso eskoletan emakume asko zegoela, baina ja kantatzeko adinera heltzen zirenean edo ginenean, emakume gehienek atzera egiten zutela eta gizonek aurrera. Eta nik uste dut horri pixkanaka, buelta ematen ari zaiola, bestetik ere gaien aldetik aldaketak egon direla, eta ja edozein gaik ez duela balio bertsotarako, eta gai batzuei erantzuteko modu asko ere ez daudela ongi ikusiak, igual lehen matxismo kutsu batzukaten erantzun eta gai asko, gaur egun ez direla onartzen plaza askotan, eta bai, hortik nik uste aldaketa egon dela. Hala ere, oraindik falta dira gauzak aldatzeko? Bai, beti. Bai, bertsolaritza ez da ideala, mundua ere ez delako ideala, eta beti dago asko betzeko, asko aldatzeko, eta asko osnartzeko. Eta horregatik ere batzen gara, ikusteko hortan nola eman aurrera pausoak. Eta orain zer izango litzateke ez premia gehien duena aldatzeko? Nik uste dut saio batzuen osaketa, bermatzea plaza gehienetan badagoela emakume ahotsen bat. Hori alde batetik, nahiz eta aurrera pauso asko eman diren, hortan ere jaz dira inbeste ikusten gizona bakarrik dauden kartelak. Baina alde batetik hori eta bestetik saretze hortan jarraitzea, nik uste. Gure arteko harremanak sendotzen joatea eta hortan garrantzia jartzea. Eta ero txapelketatik kanpoko zirkuituari ere beste zilegitasun bat ematea, igual. Dena den, Nafarro ez da hain handia, ez? Elkar ezagutuko duzu eta zuen arteko harremanak lehenagotik ere egongo ziren. Bai, guztiz. Baina ez pentsa ez dara hainbestetan batzen ginenik, bai genuela elkarren berri eta bardoak edo txapelketa bezalako ekimenetan elkartzen ginen, baina nik uste dut azken, niretzat behintzat azken urteetan etorri da benetako saretzea eta elkarra harremantze hori. Hori zuen borondateagatik izan da, ez? Ez zuek egin duzu esfortzua, ez da? Bai, nik uste dut baietz. Orduan horretan jarraitzea, ez? Hori da. Eta adibidez, ostiraleko bertso saioan, zerekin aurkituko dira ikusleak?
Gai aldetik nahiko, ez dakit, haizea berute izanen da gai jartzailea, eta ikusi beharko dugu zer etorriko den, baina aurreko saioan, egin zen beste gure aldetara saioan, gaiak experimental xamarrak izan ziren, edo ez ziren ohiko gaiak, eta aldorrez, bakarkakorako ariketa bat adibidez, Lizarran zen saioa, eta gai normal bat eman ordez, 3 hitz eman zizkion bertsolariari, gai jartzaileak, izan zirela Lizarra, Izarra eta Zarra. Eta hori zen gaia, eta hortik gauza berriak etortzen dira beti, halako ariketa eta gaietatik. Eta nik uste dut alde batetik hori topatuko dela, eta bestetik konplizitate handia holtzan, eta horrek beti sortzen ditu saio honak. Ikusten bada holtzan badagoela giroa edo, harreman hori. Eta nortzuk arituko zarete? Amaia Laseras, Barainengo Bertso Eskolakoa, Erika Lagoma, Lesakarra, Idoia Granizo, Sakandarra eta Labok. Eta jartzen Haizea Beruete. Orduan maila egongo da, ez? Eta espero dugu baietz. Guk uste dugu baietz, gero ikusi beharko da, baina... Eta, zuen helburua da pixkat ere jarraitzea emakumeen bertso saioak antolatzen? Hala ez da inbeste? Igual ez formatu honetan bertan, gu antolatzaile moduan egon da eta bar, baina saretze horrek fruituak ematen segitzea, eta topaketak antolatzen jarraitzea, hori badago asmoa. Egoerak uzten duen... Hori da. Ikusi beharko dugu nola doan dena. Denaden nola ikusten duzu bertsolaritzaren etorkizuna? Nik ona, oso ona. Eta gainera txapelketa urteak datoz, eta txapelketa urteetan beti egoten da gorakada bat, eta jendea beti zaletzen da askoz gehiago, eta azkenean datoz Nafarroko txapelketa, Bizkaikoa eta Xilaba, eta datorren urtean Euskal Herrikoa. Orduan horrek beti ematen dizkio bultza izugarriak bertsolaritzari, eta hausnartzeko eta aldaketa batzuk nabarmentzeko eta bar ere uste dut aukera ona izaten dela txapelketaren garai hori. Eta uste dut ez batozela urte fuerteak bertsolaritzaren zat. Gainera geroz eta gehiago ez, ikusiko zaituztegu ere emakumeak, bintzat guztia ongi badoa. Hori da, asmoa hori da. Eta referente gehiago izango dituzte ere gaztetxoek. Hori supongo baietz, hori da. Ez dakit ez, bukatzeko zerbait faltatu izan den, ez, aipatzeko, zen mezu bidaltzea gustatuko litzaizuken? Emakumeak ere bertsolari oso onak izan gaitezkela eta merezi duela bideo honek. Eta saretzeak eta feminismotik gauzak eraikitzen joateak eta horixe. Mila esker. Zuri. Sarai eta primeran joan dadia guztia. Norbaitek ez, nahi badu ikusi maila hori, ostiralean. Ea, ikusiko dugu. Beste bat arte. Hori da, mila esker. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Berriozarko haur eta gazteen plan soziokomunitarioak Irunberriko arroiara abentura irteera antolatu du abuztuaren 23-rako. Rafting esperientzia bat uda ezoikoa gogoratzeko. Izen ematea udalaren webgunearen bidez egingo da abuztuaren 17-tik, hau da, gaurtik 19 bitarte. Jarduera 12 urtetik gorako gaztei dago zuzendua eta 15 euroko prezioa du abuztuaren 23an bertan 10-etatik ordu batetara gaztegunean ordaintzekoa. Bestalde, gaur arratsaldean 8etan Alazne Etxeberria eta Inigo Salinerok bakarrizketak eskainiko dituzte Euskal Herria plazan, gaztelaniaz eta publiko guztiarentzat. Ostiralean gainera, Aizaldi taldeak kontzertua eskainiko du 8etan Eguzki plazan eta azkenik, larunbatean, 3 por ahora taldea arituko da 8etan ere Eguzki plazan. Burlatan, ostiralean, Jumanji siguiente nivel filma ikusteko aukera izanen da 10-etatik aurrera Kulturetxeko plazan. Egun berean, baina lehenago, 7:30 Burlatako musika banda kulturalak kontzertua eskainiko du Larrañeta Karpako plazan. Larunbatera pasaz, Burlatako txistulariak izanen dira 7etan Udalparkean eta perkusio bikotea 8etan Larrañeta Karpako plazan. Azkenik, igandean, lagunekin baratzean aurrentzako antzerki emanaldia izanen da 8etan Larrañeta Karpako plazan.
Iruñeko udalak Aldezarreko hiri argiteria LED teknologiara aldatzen jarraituko du azken urteotako ildo estrategikoarekin bat. Zeinaren bidez, hiriko hainbat kale eta etorbidetako luminarien ordez LED lanparak paratzea bultzatzen ari baita. Horrek dakarren diru eta energia aurrezpenarekin eta atmosferara CO2-ren isurpenen murrizketarekin. Aurreikusita dago hurrengo lizitazioan osatzea Aldezarrean berritzeko lanak. Orain Lab sindikatuko Joseba Pagola etorri da gure platora. Kaixo, Joseba? Opa, kaixo. Ze moduz? Ongi. Ja, oporra bueltan, osea que... Hala ere lanpetuta ibili zarete, ez? Bai. Pixka bai. Gainera, justu pasaren astean mobilizazio bat egin zenuten, ez? Nafarroako eskubide sozialen sailaren aurrean. Bai, egin dugune bigarrena izan da, azken denbora honetan, eta horretan salatu genuen adingabe enplegutan, Nafar Gobernuak atera berriko adingabe enplegu horiek ahalbidetuko dituztela kaleratzeak, sektorean egongo direla kaleratzeak, eta esan bezala, bigarren elkarretaratzea izan zen, uztailaren 12an beste elkarretaratze bat egin genuen, eta orduan ere sail horretako zuzendariarekin elkartu ginen, eta salatu genuen aurretikan azalatu genuen, 100 langile baino gehiago kaleratuak izango zirela, eta plegu horiek bertan bera ustea eta ordenatua izango litzakeen prozesu transitorio bat martxan jartzea, non langileen eskubideak eta langileak aintzat hartuko zituzten, eta non kaleratzeak saihestuko ziren. Eta zer erantzun jaso zenuten uztailean? Uztailaren 12an zuzendariak esan zigun, Ines Francesek esan zigun, aintzat hartuko zituela eta moldaketak egingo zituztela langileen eskubide horiek bermatuak izateko, eta egin zituzten moldaketak egia da lausotu zituztela edo kaleratze kopurua murriztu zutela, baina kaleratzeak emango dira. Ez da, egin zuzen ere, azken pleguen moldaketekin, pleguen horien pean dauden Sin Fronteras eta Paumako langileen 15% kaleratuak izango dira. Sin Fronterasen 15 langiletik eta Pauman 6 langile 40-tik. 15% langile horien 15 kaleratuak izan ahalko dira plegu hauengatik. Eta, nondik dator kontu hau? Kontu hau, martxoaren 6an, orain atera berri den Nafarroako lehen eskuartze sozialeko lan hitzarmenaren batzorde paritariak, hor gauden sindikatu sinatzaileak eta patronalak, bidali genion eskutitz bat nun, ohartarazten genion edo bi eskaera egiten genizkion. Batetik, integratzaile sozialak zirenak, edo ez, integratzaile sozialak ezitzaile laguntzaileak izango zirenak kontratazio berrietan ezitzaile izatera heltzea 2 urtetako esperientzia izan da, eta bestetik eskatu genion hori plegu horietan kaleratzerik ez ematea, eta hainbat titulo edo 2 urtetako antzientzat zuten langile guztiak, berdin ze titulazioa zeukaten, gaitzea lanean jarraitu ahal izateko. Eta hala ere, martxotik ona jarraitu duzue. Eta kasurik ez, horri, gero maiatzean Lab sindikatuak, lan sindikatuko ordezkaritza bat elkartu ginen Ines Francesekin, saile horretako zuzendariarekin, eta ohartarazi genion zelako ondorio larriak izango zituen integratzaile sozialak direnak ezitzaile izatera ez bermatzea edo ukatzea ezitzailea izatea integratzaile soziale horiek. Bai, kontzeptuak nahasteko modukoak dira. Orduan gaur egun zein da egoera? Edo
Gaur egun, LAB sindikatuak elegitea jarri zion plegu horri, eta hori helburu horrekin, plegu horiek gelditzeko, eta prozesu transitorio bat martxan jartzeko, nun langileen eskubideak bermatuak diren, eta hori helarazi genion, helarazi dugu bitan, hirutan edo lautan Nafarroako gobernuari, elkarretaratzeak egin ditugu eskaera horiekin, eta oraingoz orain Nafarro gobernuak bere horretan jarraitzen du, eta ikusi beharko da nolan bukatzen den, edo nola jarraitzen duen, baina holan jarraituz gero eta atzera pausurik ikusi ez gero, bere horretan Nafarro gobernuak egingo duna da langileak kaleratu, eta ez soilik plegu hauetan, adingabeen plegu hauetan, baizik eta aurrerantzean aterako diren beste pleguetan, sektore honetan ere, kriston sarraskia emango da. Orduan zer suposatuko du honek? Kaleratzeak ez, eta gero integratzaile sozialak, orain arte hemen Nafarroko hezitzaile eskolan ikasi duten integratzaile sozialak inoiz ezingo dute integratzaile izan, 5 urteko antxinatasuna ez duten hezitzaileak integratzaile sozialak direnak kaleratuak izango dira, 5 urteko antxinatasuna baino gehiago mantenduko dituzte lanpostuak, eta 5 urte baino gutxiagoko antxinatasuna duten horiek ez diete aukerarik emango beste formakuntza bat, beste zerbait lortzeko lanpostuak bermatzeko. Eta gero ere, beste kontu bat edo beste bi kontu, batetik bai aintzat hartu zituztela 2 urtetako antxinatasuna baino gutxiago duten, magisteritza ikasi dutena, pedagogia, soziologia eta olakoak 2 urte baino gehiago mantenduko dituzte lanpostua, baina 2 urte baino gutxiagokoak atera beharko dute 3 urtetan master bat, 7 ordutakoa, jakinda hori lanean daudela, eta aber zer gertatzen den hor ere, ezetik, ordaindu alduten master hori, plazak dauden master horretan izen eman ahal izateko, eta nahikoa den lan egiten, familien kontuak eta guzti horrekin, 3 urtetan aukera duten guzti hori atera ahal izateko langile horiek. Eta zer dela eta hartu dituzte erabaki hauek? Zer dela eta teknifikazio horretan, guk labetik esan ez diogula ezetzkorik ematen, holako teknifikazio bati, baina bermeak eman behar direla. Baina zer bilatzen duen Nafarroa gona, egia esan ez dakigu zer eramaten dion holako kontuak eskatzera orain, langile inongo aukerarik eman gabe, langile askori inongo aukerarik eman gabe bere formakuntza hori lortzeko. Beste sektore batzutan eman dela helduen egoitzetan eta egon dira 8 urtez eta gaitzen jendea, eta beste batzutan ere orduan ez dakigu oso argi. Gero ere, eskaera guzti horietan ere bat nahiko, ez dakit, arreta deitzen gaitula, bada, orain adingabeen plegu hauetan, arreta zuzeneko langileak, orain eskatzen dute, 20%, langile horien 20%, ingelesa edo eta frantsesa titulazio eduki behar dutela B2. Eta plegu guztietan euskeraren eskaerarik ez dago. Orduan, ez dakite, arreta zuzeneko horretan, gure ustetan edo zeri begira egon alden Nafarroa gorna, argi dago, langilei begira ez dagoela, hasiera baten atera zituen pleguak 100 baino gehiago kaleratze mahai gainean jartzen, hori kriston, ez dakit, nola egin aldun gobernu bateko olako zerbait, gero, salatu genuenean modaketa batzuk egin zituzten, kaleratzeak jarraitzen dute, orduan gure ustetan gehiago ari direla begiratzen langilei edo zerbitzuari baino, ari direla begiratzen igual aukera izango litzake Europako funtsak edo Europako jasotze diru horiei edo ez dakit etorri aldiren diru horiei, zetik eskatzen dute hori ingelera frantsesa B2 edo homologatua dagoena Europa mailan eta orduan ez da susmo bat. Baina egia da eta argi daukaguna da Nafar gobernuak eskuartze sozialen adingabeen pleguetan, atera berri dituzten horietan, ez daudela langilei begira ez eta sektorea edo zerbitzuari begira. Orduan sektoreara
asko kaltetuko luke, ez? Gero, askotan eskatzen da, pertsona batzuek erreferentzia izan behar direla, gazte horiei begira edo erabiltzaile horiei begira, eta jartzen dugu mahai gainean kontu batzuk nun langile horiek desagertuko diren edo kontraesanak daude, ez? Bai, eta uste dugu da presaka eta korrika, eta udan egin dituzte, ez dakigu zer pentsatu horrekin, baina aurretik atera behar ziren beste plegu batzuk ere sektore hauetakoak ez dituzte atera oraindik. Orduan aber zer gertatuko den aurrerantzean, irailean. Hori bai, labetik argi daukaguna da, irailean gobernuak bere baitan jarraitzen baldin badu, mobilizatzen jarraituko garela eta hor bai aurreikusten direla mobilizazio potenteagoak. Gainera ez bakarrik langilei, erabiltzaileei ere eragingo die honek. Claro, erabiltzaileei eta gero ere lehen esan bezala beraien ikasketak burutzen ari diren hoiei. Lehen komentatu dugu hezitzaile eskolan, Nafarroko hezitzaile eskolan dauden langile batzuek beraien asmoa izango litzakeena hezitzaile izan Nafarroan, aurrerantzean ezingo dira hezitzaile izan. Eta eman dira kasuak, ez dut gogoratzen hain zen enpresatan, noren exigentzia maila ez da sartzen integratzaile soziala hezitzaile izateko, plegu berri hauetan, ikasle langile batzuei bertan bera utzi dizkiete praktikak, burutzen ari ziren praktikak enpresa batzuetan. Hori da eragina eta Nafar gobernuak eragindakoaren parte bat. Gero ikusi beharko du jende horrek, jende batek 3 urtetan lortzen duen titulazio hori edo B2 hori, frantsez eta ingelesan zertan geratuko den. Orduan, ikasketa horiek pixkat ere zentzua galduko lukete, ez? Batzuentzat edo zati handi batentzat? Hein handi batean, zentzua galduko zuten, zentzua eukiko dute, soilik hezitzaile, laguntzaile edo auxiliarra izateko. Orduan ez, hori ikasleak ere... Ez dakite, hau da, baina ez dakite, Nafarroko hezitzaile eskola igual izena aldatu beharko du edo ez dakit. Ikusiko da, ez? Zimaz, saiatuko gara hori horrela ez izaten eta bermeak ematen langile guztiei eta noski kaleratzeak ekiditen. Orduan jarraituko duzu mobilizazioekin, ala irailen arte ez, esan duzu mobilizazio egitea aurkeztu zen dutela? Irailen berriro hartuko du kontua eta mobilizazioak. Eta jendea konstiente da egoera honetaz, dela agian gai pixkatez, urrunekoa edo izan daiteke? Badago sektorean, orokorrean, plegu hauetan, baizik eta sektorean badago ardura. Badago ardura, zeti badago jendea, zinak ikusten duen bere burua ez diotela aukerarik emango, eta mendikan urte gutxira beraien pleguak ateratzen direnean ez ditula eukiko, eta ez dio emango denborarik orain eskatu berri diren minimo horiek berak lortzeko. Orduan bai badago hori kezka eta ikusi beharko da ere, hezitzaile eskolan ere, abere suposatzen dut ere kezkatuak egongo direla, orain oporretan egongo dira, baina boltatzen direnean ikasle guzti horiek eta kezka guzti hori bideratzen dugun eta bermatzen denez, ez soilik prozesu honetan, baizik eta hurrengo prozesuetan, Nafar gobernuak gure ustetan langileak aintzat hartu behar ditu eta beraiei begirako prozesuan martxan jarri beharko ditu. Bestenaz, langileekin kontatu gabe, zerbitzuak hobetzea, zerbitzuei begiragotea, ez da izango. Orduan ez, ikusi beharko dugu, irailean nola doan kontua, eta ziur izango dugula berriz zuen berri. Hori de fijo, irailean, bai. Ez dakit, zerbait faltatu izan den, esateko? Ez, mobilizatu diren langilei eskerrak eman, orain udan nahiko egoera zaila ez, jende asko porretan, zerbitzuetan jende gutxiago, eta hala ere, egon diren bi mobilizazioetan, jende kopuru nahikoa edo desente mugitu da, eta irailean potentagoak izango dira mobilizazioek. Eta, atera dugula orain berri, mobilizazioari esker, grebei esker, borrokari esker, lehen Nafarroko lan hitzarmena sektorean, eskuartze sozialekoa, eta orain zegula geratzen edo langile zegula geratzen besterik, bide berdina, Nafar gobernuak aintzat hartzeko beraien eskubideak. Primeran, mila esker. Zuei, aukera hau emateagatik eta
Beste bat arte, orduan? Bai. Beno gaurko hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko, artearen ibilbidearen irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker egoteagatik eta bihar arte. Saiatu nahi zinez baina ezin Saiatu nahi zinez baina ezin Erantzunei iskin egin Hitz gutxi besoetan, hitz gutxi sorbaldetan gutxi begipean, hitz aski saietxetan Hitz aski saietxetan Hitz aski saietxetan Hitz aski saietxetan Joan da azaroa, azalean kristal zatia Bermerik ez dut baina Luzatu nahiko nuke denbora Gezurrik ez Hitz gutxi besoetan, hitz gutxi zimurretan Hitz gutxi begipean, hitz aski saietxetan Hitz aski saietxetan Hitz aski saietxetan Udarako liburutegian naturari buruzko gida bat prestatu dugu eta Lutxoren artelanak oso lotuta daude naturarekin. Horregatik lortu dugu bi gauzak aldera prestatzea. Lutxo Herrera auzoko artista da. Liman jaio zen, baina gero ona etorri zen. Han arte ederrak ikasi zituen. Eta erakusketa hau naturarekin harremana ikaragarria daude. Ze magia asko zita dagoela esaten du. Eta bere basoei omenaldi bezala da. Bizitzaren sekretuak erakutsi dutelako.
Lutxok urte asko daramatza Iruñeko Alde Zaharrean bizitzen, eta Perutik etorri zenetik askotan etorri da liburutegira, oso giro atsegina delako berarentzat. Horregatik, bere erakusketa liburutegian erakustea, leku aproposa iruditu zaigu.
Monika Lagar tailer bat antolatu zuten umeentzat eta liburutegira etorri ziren Lutxoren erakusketa ikustera. Eta sortu zuten Lutxo bezala bere lanak. Eta orain ikusi daude han Lutxo arte lanarekin batera.
Liburutegia zabalik dago herritarrek edozein kulturekintza proposatzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.